Kaixo, kaixo, nere superfamili eta supertxikiak, zer moduz zaudete? Udaia da, hasi da, egun batzu daramatzagu, uztaia erdia, hortxe doa, eta pentsatut ze une polita gure seme-alabekin, autoestima zaritzeko, lotxa zaritzeko, harreman eta zaritzeko, zemuz joan den lagunen harremana eta bar, perfekzionismo hori pixka bat indarrak entzeko, beraz, kurtsoan zehar lasaitasun gutxi izaten dugu gauza hauek lantzeko eta importanteenak dira. Orain udan lasaiago gaudenez, garaia da honi heltzeko. Gure lehentasuna da gure seme-alabak ongi eta pozik egotea. Ez galdu, 29an doako online tailerra gai hauetaz hitz egiteko. Zuentzako egina dago, gurasoentzako. Hemen horrela zer irakatsiko diegu gure seme-alabei. Hainbat lanabez, pentsamendua eta emozioa ondo kudeatzeko eta behar den esperientzia polita izateko bizitzan. Gure bizitza sortzeko, beraiek nahi dutena. Apuntatu hemen telefono utziko dizuet eta ez galdu aukera ezin hobe hau.